Erlaitz Pagola, Erroibide Saskibaloi taldeko jokalaria da. Aurtengo denboraldiko 10 neurketa jokatu dituzte dagoeneko eta sailkapeneko 11. postuan bukatu dute urtea, 14 punturekin guztira. Orain arteko balorazioa eta hemendik aintzinera taldeak izanen dituen helburuez mintzatuko zaigu. Erlaitz Pagola bera, kaixo Erlaitz. Kaixo, eskerrik asko gonbidatzagatik. Bai, zuri etortzeagatik zer moduz? Oso ondo, orain Bilbotik bueltan, justo, así que, bueno. Bueno, hasteko, hori da, nola baloratuko zenuke orain arte egin duzuena taldean, lehen hilabete hauetan? Bueno, denboraldia oso ondo hasi genuen, lehenengo 4 partidetatik 3 irabazi genituen, baina hortik aurrera egia esan bera egin dugu, 6 partidetatik bat irabazi bakarrik eta beste 5 galdu. Así que orain, esan duzun bezala 11. gaude, 4 irabaziekin eta 6 porrotekin, baina 11. 6. Garaipen bakarreko desberdintasuna dago. Orduan nik uste garaipen batekin edo porrot batekin sailkapenan maila asko igotzea dituzula. Nahiko parekatua dagoela erran dezakegu, ez, sailkapena. Bai. Aurkariak ere horrela ikusten dituzuen, nahiko parekatuak zer moduz ikusi dituzue partiduak? Bai, nik lehengo urtearekin konparatuz maila igo dela damaritu dut. Taldeak oso fisikoak dira, oso azkarrak, eta nik uste guk maila hori hobetu behar dugula. Bere mailara jarri, bai fisikoz eta bai abiaduraz partidetan lehiatzeko. Pentsatzen dut, aurre denboraldian eta denboraldi hasieran helburu batzuk markatzen dituzuela taldean urte horretako, ez? Eta gero, igual, ikusita aurkariak nola dauden, partiduak nola joaten diren, horiek aldatu edo, horrelako aldaketa txikiak ere eginen dituzuela. Bai, denboraldi hasieran gure betiko helburua da maila mantentzea. Maila mantentzea eta jolasten ondo pasatzea, azkenean ondo pasatzen garaipena lortzea dituzulako. Orduan, lehenengo denboraldi artea ikusita, argi dago gure helburua izan behar dela mantentzea, eta gure jokoa betuz nik uste postuak igotzeko gai izango garela. Eta, orain geldialdia duzue, Gabonetakoa, ez, kirol eta talde haunitzek bezala, atxeden hartuko duzue, beharrezkoa pentsatzen du talde batetik deskantsatzeko eta urtarriletik aintzinera ere bertze modu batean ikusteko denboraldia. Hortik aintzinera, helburu berarekin jarraituko duzue, ez, maila mantentzea, zerbait aldatuko duzue edo zerbait hurrengo partiduetara eta aurkariei begira zerbait ere horrela aldaketaren bat izanen duzue? Esan duen bezala, nik uste garrantzitsuena dela aurkarien maila berdintzea eta gainditzea. Eurek oso azkarra dira, oso fisikoak, eta nik uste hori dela gure traba. Eta orduan nik uste horretaz kontzientatu behar garela, eta hori egiten edondorekin lehiatu dezakegu. Eta, nola ikusten duzu bigarren itzuli hau edo denboraldiko bigarren zati hau berdin izanen da edo, ezakit aurkariak zeintzuk diren ikusita, zuek ere taldean, bertze modu batean edo aurre ikuspen gehiagorekin ere lan egiten alduzuela, agian, ez? Ilusioarekin. Nik uste badakigula egin duguna baina askoz egin dezakegula. Eta horregatik denok nahi dugu lehenengo itzulian egin duguna hobetu eta horretarako lan egingo dugu hori lortzeko. Eta seguro lortuko dugula. Orduan, ilusioz, ez? Garrantzitsua da, ze agian hainbertze porrot jarraian jasota, taldeak ere, pixkat ukituta, ez? Gelditzen alda. Orduan, ilusioaz eta gogoa edukita hori ere garrantzitsua da, taldean lan egiteko eta hobetzeko, ez? Hori baita zuen helburua. Gugan konfiantza dugu. Lehengo urtean, adibidez, gaizka hasi ginen ere bai. Lehengo urtean 2 fase ziren eta lehenengo fasea urtarrilaldea bukatzen zen. Eta gu descenso fasera joan ginen. Eta gero horreta joan ginen hasi ginen ondo jolasten eta uste dut 7 o 6 partido jarraian irabazi genitula. Orduan, badakigu horretaz gai garela, gutaz ziur gaude, eta horregatik lan egingo dugu maila hori lortzeko. Ederki, mila esker Erlaitz gurekin egoteagatik eta hau dena kontatzeagatik eta zorte hon, gelditzen den denboraldi guztian, zuen helburuak betetzeko. Mila esker.